Esan duzu, alde egin zutela Durangotik, ezta? Norekin egin zuen alde? Gurasoekin? Gurasoekin eta nahi arrebarekin. Koinzida Santanderrera eta handik iparraldera. Santanderrera goratzen duzu zein herritara edo, ez? Ez, baina nire izeko begonia izaten du. Eta bera, egiten zuen berba, molari buruz, Durangoko komikian agertzen da noktabila hori, molarekin, gogoratu naiz bera, beraik esaten zuen, hori mola esaten zuen, irratitik, emakumez! Esaten zuen ere ama zoratuta zegoen tipo hori, beldurrez eske zoratuta zegoen, molari buruz hitz egiten zuen. Eta gero, iparraldera nora joan ziren, ez dakizu? Txalupa batean, bueno, barkos. Barkos. Eta aitite zegoen San Juan de Piedeport. Eta nik uste dut gero alkartu zirela. Eta eure bueltatu ziren harinago aitite baino. Aitite 3 urte edo. Eta zer gaitik tardatuko zuen aititek gehiago itzultzen? Ez dakit. Bildurragatik? Ez dakit. Idealik ez. Baina gero bueltatzerakoan lanik barik ibili izan, eta kasualitatez ezagutzen zuen jente bat, egon ziren pertsona baten bila, eta bilatu zuen lana. Baina, klaro, handik etorri eta lanik gabe eta imaginatzen dut, beste seme alaba. Uste dut, bueltatu zirela Garrido Matxinenara. Nire amama eta baserrira, jaten, seguro. Ez dakit. Ez dakit, porque ez dugu... Ni badaki harreman estua eukida beti lengusuak eta Josep Antoni izan. Amama. 2 metroko emakumea, kriston emakumea, madre mia. Oso handia. Eta lengusuak, izan dira, nabaritzen zen elkarrekin bizi izan zirela, porque naiz eta gero Durangon eta Ujai eta dana, beti eukidute harreman oso estua. Baite ziren asko, euren artean, bai.